Kaixo, gaur probestu behar ditugu pizkat zahar geratu zaizkigun udare batzuk eta jarriko ditugu koka batean. Koka da Kataluniako plater bat, tipikoa, osagaiak dira, koka, udarea, egingo duguna ardoarekin, tipula potxatuta eta gazta urdina. Hasiko gara udarekin. Egin behar duguna da, zuritu udareak eta egosi ardotan. Bueno, gero erditik moztu behar ditugu, gero lautan, bihotza kendu, eta gero berriro moztu, bale? Horrela aterako zaizkigu 8 busketa. Orain, lapiko batean botako dugu ura eta ardoa, azukre pizka bat ere bai, eta utziko dugu egosten hori bakarrik 5 minutuz. Eta gero ja botako ditugu gure udari pusketak. Beste alde batetik sartuko dugu kokak laberan. Horretarako botako diogu tomate pixkat, tomate eta oliba olio pixka bat, eta gatz pixkat ere bai. Eta hau sartuko dugu, pixkat krujiente egon arte, labera, bale? Bale, prest ditugu gure kokak, eta ja falta zaiguna da montatzea koka. Errezeta hau oso erreza da. Behar dugu mostea gazta, mostea ere bai endibia gorri bat baduguna hemen, eta gero ere bai gure udareak. Eta hasiko gara gaztarekin. Hemen dugu ere bai endibia gorri bat, eta egin behar duguna da mostea pusketa txiki batzuk. Eta hasiko gara montatzen. Eta jarriko dugu, lehenengo. Behan, tipula pizkat. Tipula hau, segon da oliokin eta gatzakin, gorritzen, usten balen baduzu 20 minutuz, hobeto. Pizkate puntu gozo hori hartzeko eta potxatu, lasai. Udarea ere bai. Ardo saltza ere bai, pizkat, botako diogu, ja hartu du pizkate gorputz pizkat, gaztan, horrelako pusketa batzuk. Eta orain endibia jarriko diogu gainean ere bai. Berezi pizka bat. Eta oliba olioa eta horrekin eko. Pues hemen dakagu, egin dugun errezeta hau, probesteko udare batzuk, pizkadia heldu egin genituen udare batzuk, eta egin.